da talde fuerte, egia da Portu Arte oso talde gogorra dela, oso partide bolada ona daramala, eta ikusi dugu talde arriskutsua dela. Erandio beste aldetik beste jokatzeko modu bat da, beste jokalari mota dira, baina ere talde gogorra da, baina gu gure arma ditugu eta nik uste dut partidoa ondo prestatzen badugu irabaziko dugula. Eta Erandio taldeari agian talde bat da, pixka bat gehiago ikutzen dute baloia. Bueno, kategoria honetan, nik uste dut Erandio eta Portu antzekoak direla horretan, ze Erandiok jolasten du asko bere aurrelaria hau Manutxo bilatzen, pilota luzeak bera bilatzeko, eta hor izango da koska, guk hori ondo lotzea eta ondo iztea, eta nik uste dut ondo usten badugu hori, partidoa guretzako izango dela.